honetan. Hemen palmaresari dagokionez, Kaikuk 2013an irabazi zuen, CaixaBank bandera, 14, 15 eta 16an Hondarribiak, bi Pasaian da beste bat hementxe bertan Castron, da 2017an Oriok irabazi zuen Santanderren. Beraz, CaixaBank balderen palmaresean, Hondarribiak hor ditu, 3. Eta, horrezko txanda ikusteko gogoa genuela esan dugu, lehen agur horretan, heldu da, lehen kaletik Orio, bigarrenetik Urdaibai, 3. Hondarribia, 4. Zierbena. Aizea egonkor, esango nukenik, Gora egin duela, eta... 17, bataz bestekoa, lehenengo txandar 17,2, bigarrengoan 17,4, beti gogoratu hau bataz bestekoa dela, ikusi behar dela gero, nolako eragina duen, poparian edo brankaz ari zarenean, eta hor ez dela, ezberdina dela. Baina, datua behintzat hemen dago, gu datuak ekartzen dizkiogu, gure ikusentzuleari. 17ko aizea, aize pixka bada, Bai. Trabez ez, nolabait amura baborretik bezala sartzen zain. Laurak begira, baborrera nola daude. Enfilazioa, traineroena, baborrera. Hori amunarriz. Epaileen zai daude, patoriak oraindik epaileek agindua eman eta orduan kokatuko dira. Ze maizutasun, begira geldik nola dauden. Ez da bat ere erraza hori, horrela aizearen aurka egotea. Aurrea aizearen norabideari eman, eta aurrekoak abantean. Abante, estribor! Iño, abante. Alakoetan, Joseba Amunarrizek, txikota, motzago hartzen du, ez mugitzeko, eta gero askatuko du. Gero askatu. Hori da. Baborsia! Baborsia dio, Amunarrizek. Bai. Eta baita azkar asko. Erantzun ere, guztie. Udabek, hala behar du, Guztie. Abante, estribor bakarri! Hor ez dago demokraziari, horrera bat vertikala da, batek agindu eta besteak hobe ditu. Abante, hoi bost aurreko. Gero nos pille pateas. Vale. Zesan duen korkalan berek, atzeraka ez agarpatzeko, Atzeraka ez. Vale. Abante, estribor bakarri. Hortxe dira ba, Hor behar du ba. Bai. Horror. Estibor, abante. Egoki ditugu. Aizea nahiko trabez, Está tirando bastante, Abante, estibor. Chalo. Desabor. Bandera txuria, Erne. Bai. Garbia. Bai. Irtera Garbia. Badoaz, jaun Andreo. Begira horio baborrera. Atzoko lau azkarrenekin gaur horrezko txanda eta zailkapen nagusian ere horrela ditugu lau hauek aurretik. Ea ba, zein den hemen hasierako metro hauetan indartsuena. Zierbena eta Hondarribia segundutxoren bateko atzerapenarekin. Estropada latza ikusi behar dugu gaurko honetan, Ibon. Hori nahi genuke, jokatzeko gogorra eta ikusteko gozagarri horietakoa. Hori aurreko pestainarekin. Bueno, goazen aurkezpenekin. Salzamendik horrezko txandan hortxe du bere taldea eta gaurkoan lau aldaketa. Ibon. Bi estriborrean da bi baborrean. Gaur lanerako Unai Etxeberria, bigarren tostan, hoi bezala. Eta laugarrengoan, Arratola Xabierrarek Iñaki Lortza, bosgarrengotik, hirugarrengora ekarrira. Eta baborrean berriz, Martxel Aldai, hanketik, aurten lehenbiziko aldiz Albizu Ordezkoen tostan, eta Altxerri Aritz Lizarralde espaldan. Hori jo estropadaren buru hartuta, hor ditugu, Urdaibei segundo batera, Zierbena traineroa galduta Hondarribi bira. Horrein joko du itxasoak horio, Kaimuturra libratzen. Bigarren kaletik Bermeotarrak, liderrak, Joseba Fernandezek Lur Uribarren patroilanetan, eta azken orduan zerrenda aldatu, eta Txila Biudezen tostan Alfaia kokatu du, Ibon. Bai, jauna, David Alfaia hirugarren tostan Kallejak, beraz, atzo bezala, hortxe jarraitzen du estribor espaldan, lehenbiziko aldiz Lekitxarrarentzat, bi estropada asteburu berean, eta sartu diren beste biak, Azerbi, laugarren tostan, eta Mikel Ojeda, aurrekalari. Hori jo, estropadaren buruan, 2 segundu Urdaibai eta Hondarribiri, Zierbena zerbait atzeratuta laugarren kaletik. Hortxe epalea, Bai. Eta bandera eskuan du. Ama Guadalupekoa, baina nozen kuadrillaren ondoan. Ez dakit hor, zer gertatu den, baina momentuz, antxe doaz Garbi, Elkarrengan horbilita.
Bueno, Ibon, eta aldaketak bai, Orbañan oze. 5 aldaketa egin ditu. Ia astebukaero bezala estriborrean 3. Izarralde 3. tostan, Meltxor Ramunarri zerdikoan eta Agoitz Irazoki, atzo atxeden hartu ostean, bere ohikoan estribor espaldan baborrean, Manesalda 3. gora eta hoi bezala Kalder esponda 5. gora. Hori jo buruari eusten dio, baina Hondarribia hor sartu da, eta ontzi danak 2 segundutan. Hemen ikusten dugu Hondarribiaren norabidea. Hondarribiak eta Zierbenak baborrera, gero aizak berak botako ditu eta estriborrera. Bueno, hori jo lehiakor ikusten ari gara hasiera honetan, Ibon. Guazen Zierbenarekin. Lazkano gaztea, patroi lanetan berriz, eta Zuntzunegik gainera motivazio handiarekin ditu hor gaur mutilak. Hemen Castroko arraularia baditu, eta hemen bizitzen ari direnak ere bai, beste batzuk kanpotik etorritakoak, eta hauentzat motivazio handia. Eta zenbat aldaketa, Ibon, 3? 3 aldaketa, beste, 2 hankekoak, hankeko parea aldatu du, baborrea Jon Lekanda, Arrobiko gaztea eta estriborrera berriz Luis Mibilar. Ikel Pascual gaur espaldara eraman, eta beste aldaketa Jaime Ríos. Ríos, nik esango nuke, astebukaerero, estropada bat, bakarra ari dela jokatzen, ez dakigu zergatik, teknikoki, horrela Zunzunik nahi duelako, edo mutila aurrera begira zaindu nahi duelako. Hori jo buruan da, eta Jon Salzamendirekin izandako elkarrizketatxoa ekarriko du orain pantailetan. Gutzako printzipioz horrezko txandan egotia ligazia aurretik ideia obligazio bat edo helburu zehaz bat bezala ikuste gendun, baina azken estropetan aipatu duen bezala, estropaden gora berak medio eta batipat aurkarien merituei esker, gu bigarren txandan egon geha, eta atzo gure tanda irabaziz, 4. denbora honena egitea lortu gendun. Esan berdet, lan batetan beti bildur asko ikitzetela horrezko txandan aizia egiteunakin, atzo galtzen bintzat ezina batera hori garbirakat, beraz gaur horrezko txandan egotegatik ez ditugu itxaferok botako, baizik eta aukera aprobetxatzen zaitu Bueno, aukera aprobetxatzen saiatuko dira, irtera ona hori jorena, baina orain azken metro hauetan Hondarribia errekuperatu da, eta Zierbena ere bai, Ibon. 4 segunduko atzerapenarekin ibili da, eta orain 3. da 4. kaletako ontzioiek hor kanpokalde horretan, hobeto kokatu dira maniobraren atari honetan. Bat eta zalantzari gabe, arraunean ongi ari direlako. Hori askotan ez dugu esaten, baina hori izaten da lehenbiziko gauza hori izaten da. Bestetik, segura asko zikinak gehiago izango dute, hor kanpoan lehenbiziko eta 2. kaleak. San Pedro 5 eta 10, orain Hondarribiak 5-0-7 eta 3 segundutan dira denak. Zierbenari 5-0-8, 5 eta 10 hori eta Urdaibai 3. Zierbena oso estriborrera atera da. Erne maniobra ostean, Hondarribik Urdaibai 3. Ea Zierbena, datu hori falta da, GPS-aren datu sorta horretan, da Zierbena indartxu sartu da. Ea orain, Zierbena 4 da, hori jo bezala. Hondarribia buruan, Urdaibai 3, Orio eta Zierbena 4. Argi hurrengo minutuan, Zierbena ere ditu zait oso estriborrera atera dela. Hondarribi, orain poparian, aprobetxatu nahian, da begira, Zierbena eta Orio, lehen kaletik Orio, estropadaren muaren beste kaldetik, 4. kaletik Zierbena. Olatu luzea, Zurinaren abezelakoa. Segundu pare bat, Hondarribiak Urdaibai 3, Orio 3, Zierbena 5. Argi estropadaren une honetan, 6-8 minutuan, asko markatzen du begira Zierbena nora etorri den. Oso estriborrera, hasieratik ikusi da maniobra. Gero, aprobetxatu nahi izango du. Luzearen 2. erdian norabidea aprobetxatzeko. Hondarribia bere kaletik, Urdaibai ere bai, eta Orio bere kalearen estriborraldetik. Eusten ari dira, Hondarribiak branka aurretik bai, baina bai Orio eta baita Urdaibai ere, 2 segundutan dira, Zierbena 4 atzerapenarekin. Orio olatuan orain, José Luis Herrerías, Zierbena, egunon. Egunon. Calle 4. ¿Qué opinión te merece? Bueno, ¿qué te va a decir?
Veremos a ver qué tal se resulta, pero el principio no me gustaba. En un principio no me gusta nada. Veremos a ver si somos capaces de hacerlo bueno. Nuevamente Aitor Lazcano como patrón. No sé si son regatas muy propicias para alguien tan joven. Bueno, la mar está bella, hay que darle oportunidades al chaval, que vaya cogiendo un poco de experiencia y que se vaya haciendo. ¿Qué esperáis de este fin de semana? Bueno, pues esperamos este fin de semana a ver si podemos otra vez ser segundos, terceros y bueno, y quedar en la clasificatoria, por lo menos estar ahí en la pelea. Por lo que estamos viendo, la tanda de honor está yendo muy ajustada, ¿eh? Sí, se está bastante, estamos ahí todos en 3 segundos, 4 segundos y bueno, a ver ahora, a ver lo que pasa aquí un poquito cuando entremos un poco al Socario del Monte. Veremos qué es lo que pasa. Eskerrik asko, suerte. Urdaibai olatuan, Urdaibai olatuan. Buruan jarri da, Urdaibai Hondarribia olatuan. harrapatu du. Ikeragarrizko olatu harrapatu du. Eta Orio era bat 0 kalera etorrita. Oriok orain babes horretan metro batzuk egiteko asmoarekin. Orain Hondarribia, begira Hondarribiak. Urdaibai eta Hondarribia buruan eta 3 segundura Zierbena eta Orio eta Zierbena. Txanda doa hau ere, Txanda doanez. Oso ona. Eta Urdaibai berriz probatzen ari da. Brankas bai indartsu, baina poparian ere ondo. Zierbena gaur ere hor, eta Orio momentuz, lehenbiziko pixka bat, Orioren gandik, espero zen hause da. Baina, seguru, laugarren luzean zerbait ezberdina ikusiko dugula. Begira, Gontzalo. Zierbena gora irure kaskarra, Orio hurbilda, 2 segundura. Eta orain babesean. Urdaibai olatuan, begira Urdaibai olatuan. Urdaibai ederkiari da aprobetxatzen luzea. Orain Traineru zuluan. bateko errenta, ea orain olatu hori nork harrapatzen duen. Olatu harrapatu, Zierbena bi traineruko atzerapenarekin. Eta Orio 4 segunduko atzerapenarekin. Bizi-bizirik estropa da, liderrak bermeotarrak aurretik. Olatu harrapatu du hor, Eta treneru bateko aldea olatu bakarrean. Urdaibai. Uribarren patroi lanetan. Hor da Urdaibai. Beda prest. 10-0 lehen San Pedro, 9:49 orain Urdaibai. Hondarribi bigarren. Hori ere irten da, eta orain Zierbena. Lan erditan 9:49 Bermeotarrentzat. 10-0 bat Hondarribi eta Oriorentzat. Zierbenak 10-0 Aurreko txandetan aritutako denak gainditu dituzte eta 4 segunduko errentarekin orain Urdaibai Brankas lehen tokian 3. luzearen hasieran. Orio eta Hondarribia Laura, Zierbenarentzat momentu kritikoa behar da Ibon. Bai, eta aurrekalariak nabarmen gehiago heldu du arraun motzarekin, pixka bat baborreko norabide hartuta ateratzeko. Hor olatu bat hartu du Urdaibaik, Eta 2-3 segundu olatu horrexekin atera dizkie gainerako 3 txandakidei. Benetan ez du doa orezko txanda hau, Iñaki Arostegi Orio, egunon berriz ber. Egunon. Ez du doa, kontua, gaurko orezko txanda honetan, eta zeuek orezko txandan ari zarete, denboraldian aurrenekoz? Bai, horren bila gemiltzan ez, eta gaur 6 estropatak sartu gara orezko tandan, eta erantzuten egea, oso gustoa. Estropa mantentzen geha, ja 3. luzen, eta oraindik gehatzen da, uste, estropa luzia izango dela, Urdaibai oso fuerte dago, baina, Eskola Beligako Oliarra hauekin jaburrukan egotia, eman ginen hasiera manda geho, oso posik, iten egin lanakin. Lehendabiziko kaletik soazte, lehendabiziko kale hori askok nahi zuten, Iñaki? Bai, baina ez dakit, ikustea kanpoaka bai ondo juten dela hemendik, baina bueltan kanpoko balizetatik oso ondo etortzeia, eta hemen jun eta etorri merda, eta ez dakit. Baina, guztua, gu aitzakik ez du garriko kaletan, eta estropa hola mantentzen gehan bukaera arte. Bai, horrela den sorterik onena, eskerrik asko. Venga, eskerrik asko zuei. Orain artekoa ikusita, Oriotarra posik izango dira. Hor daude, lehian daude, eta
datozen estropada garrantzitsuei begira, honek asko balio du. Hau da pixka bat, urte hasieran, arraun munduak espero zuen Orio horre egotea, Urdaibai eta Hondarribiaren gandik, gertu, iaz gertatu zen bezala. Nik uste dut, esan da esan ari naiz, eguneroia, lehenbiziko eguneko erlojupekoa Bilboko ura, garesti ordaintzen ari da. Asko kostatzen da gero, txoa zure aurkari zuzenekin, erritmoa hartzea, beste txanda batean, hori faktore asko dira, ez bakarrik nolabait traineruko lau mutil bat zituztelako sortzikoa, nabar, han urrea irabazita dago, hori ondo dago. Gero beste faktore batzu dira, jarduntziren artean da, egun batek eragina du. Alfaia estropadaren bilagoaz esan du, patroia. Hor da Lur Uribarre. Lehen biziko luzean, estropadako luzeko une honetatik aurrera, Hondarribia eta Zierbena hobeto joan dira kanpo kaldean. Vamos a romper la regata aquí, con cabeza, bat! Burua eskatzen du Uribarrene. Eta hemen San Nikolas ontzila. Se queda Hondarribi! Se queda! Se queda! Augorka, 22 kilometro orduko aizeak. Aizetxo baino zerbait gehiago da. Bakarren bat, tira duen edo ez duen tira. Bide galtzeak eta horrein ikusiko ditugu. Eta luzea aurrera doa, Ibon, 200 metro, eta Urdaibai lau, bost, Ordabil GPS-ak markatzen digun diferentzia, hori, Hondarribi zazpira, Zierbena pederatzira, batipat Zierbena, lehenengo luzearen amaiera hortan oso ondo moldatu da, kanpokaldetik, orain. Gorka Lanberrik zer esan duen, orain beste hobea daukate. Ea zer ikusten dugun, hurrengo minutua. Zeten txio, patroia. Zierbenako patroia. Hondarribiare, hortxe, usten alduen bezala. Orain segundoak ez galtzea da, hauen erronka. Eta Urdaibai buruan, bost, hori, eta minututxo bat dio patroia. Urdaibairentzat estropadako unerik onena. Estropada purtzea egon daiteke orain, Bi traineru hori, 6 segundo, Hondarribi zazpira da, Zierbena amarrera. Eskatu du, seguru Joseba Fernandezek ere. Bai. Horre agindu diola bere patroiari, eskatu orain. Begira trabez nola sartzen den, trainerua balantzoarekin joaten da, hori gogortzea ikeragarri kostatzen da. Errenta polita dute, bermeotarrek. Bi traineru. Eta balitzak hor dira, azken ziaboga. Santurtzikoz, 15 eta 46koa markatu du. Hor Mikel Ojeda, baborretik, pronto. 7 segunduko errentarekin ekin dio. Ia Bermeok oso ongi trabestuta. Bai, hortxe, 15 eta 30. Hondarribi eta Orio pare-parean. 6 segundura bia. Orain Zierbana, amaikai amabira. Berriro ere Zabalera Zierbana begira nola datorren. 15 eta 30, Urdaibaik 15 eta 37, Hondarribiarentzat epaimailan hori 15 eta 38, Zierbenak 15 eta 42, Zierbena ere, Santurtzi baino bizkorrago, 4 segundu bizkorrago. Maniobra ostean bi traineru, Urdaibaik Hondarribiri eta Hondarribik bat hori. Aprobetxatu dute Hondarribiarrek irteera hori. Hondarribia Urdaibai eta Orio bere kalean. Eta iruditu zait berriro ere Zierbena, bigarren luzean bezalaxe, Hondarribiaren atzera uberara etorri dela. Baina urrutitxo da Zierbena, olatu asko aprobetxatu beharko ditu, helikopteroaren ikuspegitik antzematen da, Zierbenakoak urrutitxo daudela. Baina orain Oriok, zen orabide hartzen duen, 7 segundu Urdaibaik Hondarribiari hori 10. Oriorentzat, estropadako unerik, kritikoena. Hondarribia eta Urdaibairi erreparatuta. Hondarribia ez dute hurbil, ez dute urruti, hurbil dute, baina Bermeotarra joan dira, Bermeok 7 segundu, bi traineru, asko da liderra gaur ere indartsu hemen, Kantabrian, Castro. Txandako beste protagonista bat, Francis González Etxabarri, Hondarribia, egunon. Egunon. Bueno, esaten ari ginen, azte bukararo errepikatzen dela
gauza bera. Hori da, ez, denboraldi hasiera honetan ikusten nahi gera Urdaibai puntutxo bat gorago dagoela beste guztien gain, eta bueno, hor saiatu behar garela, ondorengo postu hori lortzen. Bakigu eta ikusten nahi gera estropada erdiraino gai garela bere ritmoa mantentzeko, baina hortik aurrera alde egiten dutela. Eta gaurko gonbidatu horiok estropada ona egingo duela ematen du, eta ia tartean sartzen ez den, ezta? Horixe da, gure helburua, ezin badugu irabazi bigarren postu hori lortzea, badakigu arerio gogorra ditugula eta badakigu ze kategoria duten ondoko talde horiek ere, baina gure egin behar dugu, gure lana sarduratu eta alden hobekien bukatu. Estropada eremu honek zerrazan ematen du kaleen arteko desberdintasuna dela eta ez dakit hirugarrenetik zerbait berezirik dagoen edo. Estropada eremunek haizea ikusten dugu haizea dagoela eta ikusten dugunez haizearen eraginez denak hirugarren, laugarren kale horretara joaten direla, baina bestela ez dut uste diferentzia askori daudenik. Sorterik onena, Frantziz, azken txanpa honetan. Eskerrik asko. Urdaibaik errenta izugarria du, ia 3 traineru, 8ra, Hondarribia, 7, 8, Orio 12ra, eta Erne, Oriok orain 3. postu horretarako, azken kaletik, 4. kaletik aurkari Zierbena izango duelako, Ibon. Begira, orain olatuen Urdaibai, Hondarribia ere bai, Biak hartu eta hartu, eta hor, Hondarribia bere kalea mantenduz ikusi du. Hondarribia 3. kalearen jabea da, nahi izango du eutxe eta bukaeran, erabakiko du Ramon Arrizek, baina iruditzen zaite eta hauen diferentzia, xamarra dela. Ramon Arriz eskatu eta eskatu. Berriro, Oriok olatu hartuta begira, Hondarribi eta Orioren artean 2 segundu besterik ez. Orain Orio era bat daborrera, Mikel. Zeharo, orain bai. Orain bai, joan da. Gorka, 4. kalera enfilatuta. Begira, eta alderantziz Urdaibai aukera izan da. Bere kaleari utzi dio. Jarraitzea. Errenta baldin badu zertako mugitu, ez? Argi, Hondarribia eta Orioren artean segundu, bat eta bakarra baitago. Bai. Zierbena 19 da atzetik, parean. Orio Hondarribirekin parekatuta. Eta Urdaibai erakustaldia ematen berriro. Kaleari eutxiz, Kaleari eutxiz. 12 trainerutan bakarra eta tartea zabaltzen. Erne 2. posturako burruka Orio eta Hondarribiren artean. Urdaibai, Dotore, 13 segundu, hori abantaila. Hor dira bermeotarrak, hor da Bou Bizkaia. Hondarribia olatuan ematen du. Orio ere hortxe dator, Urdaibai. Urdaibai, 20-16. CaixaBank bandera bermeotarrentzat. 2. postuan, Hondarribi, Orio burruka. Orio olatuan orain. Hondarribi. Hondarribi 2. 3. Orio, 4. Zierbena. Uste dut bideo finizaren zain egon beharrik ez dagoela, Ibon, esateko Hondarribi 2. sartu dela. Abantaila oso txikia, baina garbia iruditu zen. Behin-behineko denborak, Urdaibai 20-16, Hondarribi 2. 20-29, Oriok 20-29, baina bien artean 65 egunen, lehen neurketan, Hondarribiaren alde. Zierbena 4. 20-25 eta Santurtziren denbora aurreko txandatik 20-27. 5. bera Santurtzi, 6. Kaiku, gero Kabo, San Pedro, Donostiarra, Ondarroa, Tiran eta San Juan. 7 jardunaldi eta hoietatik 6 aldiz izan da nagusi Urdaibai. Ez dago ezer gehiago esateko, zorionak Urdaibai, zorionak Bou Bizkaia, leunean itxaso zakarrarekin, olatu txikiarekin guztietan ari baitira indar handia eta trebetasun handia azaltzen, Ibon. Eta beti asmatzen, gaur ere, azken luzean bere kaleari eutsi dion treneru bakarra izan da, eta oso ongi atera zaio. Gaur Lur Uribarren atzean, Akoruñan ere jokatu zuen estorpada, larunbatarekin orduan, gaur lehenbiziko aldiz, bandera astinduko du, eta hemen begira, Hondarribia eta Orioren arteko borroka bukaera hori, Oso polita. Kamara segun eta ze kokalekuarekin dagoen, hor antzeman daiteke diferentzia txiki bat.
Eta Urdaibai nagusi 20-16-56, bigarren Hondarribia 20-28 88 eta azkenean 42 eunen atera dizkio, biofinish aztertu eta gero Hondarribia bigarrenak, Orio hirugarrenari. 6 garaipen, 5 bandera, Antxon Uriarte, Urdaibai, zorionak. Eskerrik asko. Zer esango gu ba? Ja, ba, ez da ipasezat, de momento, hola honan gauza, zizki, olato fenomenako horretik. Azekatan konsitzen asko hori denborik entzien. Ikusi moduen lagotan dan lago luzin hori bigari, segundo biru atzeti, bi bat atzeti, bai, bueno. Betxalik gurik kaurako zela, prepata hori, kabailo helez. Gogor, atzakagotan ditzen duzku, gor, akabo luzin ditzen duzku. Bigarren tokirako borroka itzela ikusi dugu, Orio eta Hondarribiarekin, zepena Orio sartu ez den, Ba, jatxo esan txuta hori txero, gaur inazte batek esate hori zinala esan, bestin kontra bai, izango txupa. Gaur desimatan onda. Duzku segunduek desimatan bakarrik. Nik entzun zango, Hondarribia fenomeno da bil. Da hori jopek gaur fenomeno estropa dira. Da egizin dut esan gila zer, horrek iruruk gauz, bi gauz ligerako, de momento bi gauz ligerako gautze Hondarribia, de momento gauz aurretik, aprovetzen bidu hori olatu ez, olatu nianik ez, da hori aprovetzen bidu. Aiako asko hori egunen bate, otazkuna bajadia. Denboraldia luzea da, ez da? Claro, ez que mletzi estropa diez, da gaur dugu zei bakartargoz. Eta txapelketa? Bueno, txapelketa gira ziro, bai, orain euskadiko dako, laster, segidako. Bai, luzida, eta ez da gente petzen dutxu, dana dira zira, dana zinera bat zirekin. Antzon, sale ugari etorri dira Castroraino, Egoei ze esango diezu? Esan jut diatxo, bai, autobusoa Bermion tarra etorri zela, eta gero aparte hori etorri dize kotxe partikularrak asko etorri diz. Gaur ambientan dizago zoamen, inuntxe hartien. Inuntxe hartien, herri guztiago zoamen, Bermioko herri guztize. Bueno, ba, gozatu, uretara noa. Bueno, ba, eskerrik asko, eta hori aurreko eta bat ditxuten maztazi mesedez, Agur. Posi da, Uriarte jauna, nola espa. Hemen errepikatuta, Hondarribi, bigarren, Orio, Tosta bat. hirugarren, hoixe da. Baina garbi, ez dago dudarik. Hau da teknologiaren laguntza, zalantzak argitzeko. Ez futbolea makarrik, ez munduko txapelketa makarrik. Baina pistaz horrendik ondo gabiltza, hori ikusteko, hori posta bat ikusteko adina, bai, horrendik. Baina Ibon, hemen gauden lekuan hori antzemango espagenu, bihar bertan zenagilaren gana. Hori da kontua. Bueno, hau da zelkapena, jaure Andreo. 20-16-56, bigarren Hondarribia 20-28-88, hirugarren Orio, laugarren Zierbena. Lau indartsuenak 18 segundutan. Bosgarrena Santutzi on bat, 21 batera. Seigarren Kaiku, zer esango dugu, berpiztu hitza igual gehitxo da, baina gaur sendo bat, 20-41, 24 segundura. Gero Cabo, San Pedro, Donostiarra, Ondarroa, Tiran eta San Juan. Tiran eta San Juanen arteko burruka izugarria izan da, eta azkenean gaur Galiziarrek aurretik sartu dute branka. Bueno, ikus dezagun orain zailkapena, 82 puntura joan da Urdaibai, liderra, nolako sendotasunarekin gainera, eta Hondarribia orain 8 puntura da. Patroien zailkapenean gaur, puntu banaketarik ez. GPS-arekin momentu batzutan gora beratxoren bat izan dutela eta lehiaketa batzordeak erabaki du, zehaztasunez eman behar direla gauzak eta utxune txikia dagoenean, hobe dela ez ematea, ados, erabaki ona, eta begira, patroien zerkapenan beraz, ez da aldaketari. Etxegoien, San Pedrokoa, goian, CaixaBanken elastikoarekin, hortxe da, Etxegoien, Ander Etxegoien getariarra, aurten San Pedrorekin debutaria dena, Eusko Labeligan 12 puntu errenta ederra du, Amunarritzek Hondarribiarrak 4 eta Gorka Aranberrik 4. Berriz ere hor da Libia ontzian Ander Etxegoien, eta orain Bermeotarrek jasoko dute falta den sari sorta. Eta ez da ez makala, berriz erakustaldia eman dutelako, estropada handiak egiten ari direlako, Bou Bizkaiako gizonak, Joseba Fernandezek prestatutako mutilak. Lehen luzean, Hondarribia izan da azkarrena, baina urrengo 3 luzeetan, denborarik onenak Bermeotarrek markaturikoak dira. Bueno, zelkapena Ibon!
bost bandera, 6 jardunalditan nagusi, 82 puntu. Urdaibai, hortxe da. 7 jardunaldietatik, 6etan azkarrenak. Hondarribiak bandera irabazi zuen, Zierbenan 74. Zierbena 3. 78, Orio 4. 71, hori nahi zuen Salsamendi, Kostata heldu dira, hor kokatu dira. Santurtzi 5. 4 puntuko tartea dago Orio eta Santurtziren artean, gero Kabo, Donostiarra, Ondarroa. Hor Koska, 8. 9. 9 puntu. 10. Kaiku kokatu da lehen aldiz demoraldi honetan irten da, baina San Juan hortxe dute. Hauen burruka luzea izango da. Bien artean, playoffeko postu hori saiesteko. Tiran urrutiago dago, 11 punturekin, baina Tiran ez dago hilda. Eta Tiran gaur gai izan da San Juan gainditzeko, eta pentsa daiteke, Tiranek oraindikan estutuko duela, Ibon. Matematikoki ez gesteko. Hori da, 10 estropa falta dituzte, azkeneko 2 jardunaldietan estropadari jokatu ez dutelako, eta gaur Tirani, San Juani aurre hartzeak, nik uste dut ikeragarrizko bultzada emango diola. Eta gaur, lehenbiziko aldiz aztenduko du, Lur Uribarrenek bandera. Eta Lur humil, apaltasunez heldu da, eta bere lan egiten ari da. Joseba Fernandezek esan zuen, gaztearen aldeko apustu hortzegoela, baina asteburuero estropada hortze du, eta Lur aukera hau aprobetxatzen ari da bera ere bai. Koruñan ondo, eta gaur ere patrontzan ondo ikusi du. Eta patroiaren lana beti da garrantzitu, baina Koruñan pasaden larunbatean zegoen giroarekin, patrontza bete-beteko eguna zegoen, eta gaur ere bai, Eta azken luzean, berriro esango dut bere kaldeari eutxiz, segurazki Josebak esan da, edo ez, hori barruko gauzak izango dira, baina agindua izango zuen, kaldeari eusteko, nola egin duen. Joseba gainera, entrenatzaileek estropadere mudana kontrolpean dituzte, baina Josebak hemengoa oso ondo ezagutzen du, hemen lanean jardun da gero, jakina. Estropada zoragarriak 3 txanda bikain gizonezkoetan da emakumeetan ere, gaur txanda ederra ikusi dugu, eta 4 segundutan San Juan eta Orioko emakumeak txanda ederrak ikusi ditugu, bai Euskotren Ligan, eta baita ere Euskolabel Ligan, Ibon, eta bermeotarrak egira, hurbil dituzte gainera, arduradunen ontzia ere hortxe kokatu dute, eta benetan aparta, orain bermeotarrek bizi izango duten momentua. Gozatzen ari dira eta martxa honetan urte berean treneru batek irabazitako bandera kopurua irabaz dezake, Liga hasiera hor dago, historiarako liga hasiera. Hemen da bermeotarrek utzitako arrastoa, tarte bikaina dute hori kudeatzeko. Egun txar bat zutela, esan du orain artean. Orain duten errentarekin 2 egun txar ere bai. Deskalifikazio bat ez, baina 2 egun txar bukatzeko hor 4. 5. Oso arraroa baita horrelako maila duen kuadrilla bat hortik atzera. Eta euren ordezkariak esan du, etorriko dela, egun hori etorriko dela. Eta lehen Lurra aipatu dugu, Miguel, eta iruditzen zait, aipagarria bestea, Jon Untzaga eta Teletxearen lana. Gaur Teletxea, gaur lehorrean egon da, atzo jokatu zuen, baina 2 gazte horiek, iaz, Mikel Beazkoa bezalaxe, dagoeneko goi mailan, elitean, puntaren puntan, egon kortzen ari. Honenen ontzi horretan, bat gehiago. Lideraren elastikoa, Euskolabelen elastikoa, bermeotarrentzat, txapela ere bai, Lur Uribarren, Azte Irifarrea, jakin behar izaten da horrelakoetan, iritsiko da zure momentua, lagundu, atzo apal-apal, Donostian, akuarium gainean ikusi eta plazaratuko dut, zer esan zidan, gaur zer, non zara eta gaur kanpoti lagunduko du Badaki bere zeregina zein den. 5 kilo flakatua da, joan den 3 hilabete terdian, 4 hilabete eskasean. Buru belarri, horretara jarrita, aukera hau aprobetxatzera, eta bere aurpegiak hori ederkia adierazten du. Lantxo beharra, sortzez eta formazioz. Lantxo beharra honean ikesia. Gaur Kepa Badiola jaunaren eskutik orain. CaixaBanken bandera, zorionak Urdaibai. CaixaBank banderaren 6. edizio hor da, eta bermeotarrek irabazitako lehenengoa. Orain artean Hondarribiak 3, Kaikuk 1 eta Oriok 1. Aurten CaixaBank bandera bermeotarrentzat.
Euskolabel Liga handi honetako liderarentzat. Hau Bizkaia kuadrilla bikaina berriro. Ziren zalantza batzuk, joan zen urtekoaren ostean, duela 2 urte, Salsamendi joan zenean, ziklo aldaketa eta bar, eta Joseba Fernandezen lortu du. Hor goian mantentzea, hortzik garaile hori mantentzea. Eta taldea eraberrituta ez du izango, baina duela 2 urteko taldearekin alderatuta, bestea beste. Iker Zabala, Polo, Banoren Beke, bai, jente gehiago ere bai. Izarrak. Bai, txapa ez bera, hor izan oso garrantzitsuak falta dira eta Bermeotarrek jakin izan dute, errendimenduari eutxita, errelebo hori egiten. Eta etxeko mutilak txertatuz baita ere. Kanpotara fitxatuz, bai. Horretarako ere begi ona behar da. Fitxatzen ere jakin egin behar da, Noski. Baina gero, gazteak hor txertatuz baita ere eta bikain. Beñat Izagirre, bestea. Horrek ere poze derra izango du. Hori da, San Juandik etorria, pasaden urtean. Estriborran kean, egon kortuta. Gora Raunak! Bandera astin du, Lur Uribarren, eskaintzare bai, zalei.